Kaixo, etxepartarrak. Gaur, bi erronka ingo ditugu. Bat eta bi. Bi, arrautzaren erronka proposatzen dizuet. Hori bai, hartu barrituzue benetazko neurriak birusari aurre egiteko. Gogoratu, kasketa, txapela, kaputxa eta kantzontzio dokulero garbi bat aurpegia ondo estaltzeko. Garbia izatea ez da derrigazka, baina hobesten da. Lehenengo erronka. Venga, ados, bai. Bazen. Hiru falta dia, atzeko tortillaren ondorio. Hartzen duzu eskoekin hola. Bai? Apuratu. Ez dago apurtzerik. Beste bat? Eta ez dutu nahi adina, ez dago, gurasoak izutuko dia, baina ez dago apurtzerik. Egin zazue apostu bat, aberaztu nahi baduzu. Bigarren erronka, baso bete ur batekin egin. Gure arbaso mozkorrek egiten zuten gau pasaz, bai? Eta harik batzuk ere egiten dute. Hartzen duzu ur sagardo baso bat, o baso handi bat, eta betetzen zute urez diaia gora. Gero eta gorago, gero eta erresago omen da, bai? Vale? Eta baso hau buelta oso bat emango diogu airean, baina magikoki ez da ur tanta bat ere galduko. Onatx froga. Bat, bi, eta hiru. Hala, hor duzue ur baso. Probatu zazue, musu bat etxepartar guztientzat, eta goratu, lehenik arrautza, eta gero baso hau, bai? Eta gero gurasoen zartako bat gaizkiatatzen mazaizue. Aio, zaindu, animo itxialdiarekin.